Ma Ga Li Fundazioa! Goizean esnatzean, euskia birria, eskolara joan eta oso pozik nabila, plastikoak ikusita, eskola bidean, lurrean zegoen baina, zakarontzira bota, amak esan zidan, eta aitak ere bai, mundu ekatzen duena, zailurea duela, bete zer esaten dut, irudiz magiko hauek, biziklatu berrera biletan murriztu. Cogiendo fuerzas. Para continuar con la recogida. Hitz hauekin mundua salbatu, biziklatu berrera bili murriztu. Hitz hauekin mundua salbatu, biziklatu berrera bili murriztu. Kamiseta zahar, etxean ikusi dut, pizka bat moztu eta papin berria egin dut. Txikitik handila goaz, beti pausuz pausuz, mundua zaindu behar da, gure etxea delako, gure erako arainak, pasoko animaliak, guztiak etzen digute, mundua zaintzea, guztion ardura bada, zaindu dezagun, gaurtik hasita, hemen eta orain. Biziklatu berrera bili murriztu, hitz hauekin mundua salbatu. Biziklatu berrera bili murriztu, hitz hauekin mundua salbatu. Eta zu prest zaude mundua zaintzeko, Eskerrik asko etorri zareten guztioi!